Batzuetan tentsioak ikusten ditut. Batzuetan amesgaizto bat dut. Eta nire oihuek esnatzen naute. Amets berdinak dira beti. Ñabardurarik txikienean ere behin eta berriz datozkidan irudiak. Aldatzen ez den amets horretan, etxeko sarreran zutik nago, eskaileren ondoan. Altzairuzko markoa eta segurtasunezko beira dituen kanpoko atearen aurrean. Kalean, anbulantzia bat dago. Beiratik antzeman ditzakedan langileen silueta distiratsuek neurri ikaragarria dute. Eta haien aurpegi puztuek ilargiaren gisako haloa. Giltza jiratzen saiatzen naiz. Atea irekitzeko eta sendagileei sartzen uzteko. Salbatzaileek ezin badute sartu, berandu izanen da. Eta ezinen dute nire gaixoa artatu. Nire ahalegina alferrikakoa da ordea. Giltzarrapoa ez da mugitzen. Atea zurrun dago, altzairuzko markora soldatu izan balute bezala. Laguntza eskatzen dut, eta ez da inor agertzen. Eraikineko hiru solairuetako auzokide bakar bat ere ez. Ezin dute etorri noski. Berehala ohartzen naiz. Zeren zaratarik atera gabe mugitzen ditut ezpainak. Arrain baten gisan, eta ametseko izua sakonagoa bihurtzen da ohartzen naizenean, sendagileei atea ireki ezin izateaz gainera, mintzatzeko gaitasuna ere galdu dudala. Ez da hori nire ametsa. Magda Szabo idazle hungariarrarena baizik. Edo berak idatzitako Atea izeneko novelako protagonistarena. Lapurtu egin diot ametsa. Neure jantziz eman. Horretarako balio baitu itzulpengintzak, itzulgintzak, itzulgiltzak. Ondo esanez, ateak zabaltzen nola giltzez, dio esaerak. Zer da ondo esatea? Zertarako zabaldu atea? Batzuetan tentsioak ikusten ditut. Ateak ixteko arrazoiak. Itxialdian irakurri nuen, Berriako mantxangorrik zekarren. Zer ez genuen irakurri itxialdian? Nire ikaskide errusiarrak zioen, elurra, zuria delarik, beltza dela, kalte handiak ekar ditzakeelako. Elurrak etxeetako ateak ixten ditu, esaten zuen. Eta isolatua geratzen denak, etxean daukanarekin bizi behar. Ateak ixteko arrazoi bat, elurra, eta suak zabaldu. Biek dakarte beltza. Ateak metaforak dira, metaforak, abstrakzioak. Atea zabaltzea aukerak izatea da. Eta kontrara gertatzen da atea ixtean. Zerbait iristeko bidea da atea, irekidura, esperantza bat. Ate bat ixten denean, beste bat da zabaltzen. Kontsolamendu bila beti zorigaiztokoa. Sartuko dira goiz eta arratsalde. Barrutiak baditu bi ate sare, dio atsotitzak. Korrontea beharrezkoa baita. Zer litzateke fikzioa bigarren aterik gabe? Hiltzailea sartzeko eta amoranteak ihes egiteko atzeko aterik gabe. Edo ate faltsuak? Guk bagenuen bat amonaren etxeko sukaldean. Aitona bizi zelarik ere amonaren etxea baitzen hura. Eta armairuaren antzeko forma, tamaina eta pintura zituen ate hark. Baina patio handi bat ere ematen zuen. Eta etxea ezagutu ez eta lehenengo zetorren oro. Harritzen zen ate zuri hark nora zabaltzen zuen. Alizia nintzen ni, sukaldetik mundurako ataurre hartan, Jekyll eta Hyde. Atearen ispilatzea aztertu zuen Magrittek bere artelan askotan. Metaforak, abstrakzioak, denak. Akakak, ate irristatzaileak, ateburua, atalasea, ataria, ate birakariak, eta bodebilak eta far westa. Ateak zabaldu, ateak itxi, autoen ateak, 4, 2, 3, 5, zenbat gera, alde batera, bestera baita gorantz ere zabaltzen diren ateak. Fikzioan, hiru ate itxi zure parean, hiru ihesbide, hiru aukera finean. Zenbat aldiz ataka berean. Fikzio gurean, bizitzaren atea dukegu heriotza, ate hautsiak, ate hausteko itzalak, atea bere erroetan bezala, atejolea eta izaki misteriotsua, 9 ateak eta txakur zaunkak atean. Atea, A, T, A, ahate bizkaieraz, ata. Horregatik baztertu zuten garai batean, ez da serioa. Gerora antza, bazen, akaso hegazti arruntak gutxitzen ari direlako, eta orain gehiago dira konfit edo magret. Asko jota, takonerako eta hargako kuakua zikin horiek. Itzul gaitezen ate materialera. Arkitekturaren historian eta gure bizitzan funtsezko elementua. Oberturaren irudi eternala, harrera, trantsizioa eta itxitura, bakartzea, debekua. Ateak zurezkoak, metalikoak, harrizkoak, balen kontrakoak, kodetuak, beirazkoak, blindatuak, barnizatuak, gorazatuak, altzairuz markotuak. Atea, jakintzaren ikur, eman eta zabal ezazu. Nortzuk zabalik ditugu ateak, zertarako zeri, berdin dio. Ez dago ongi ikusia zabalik ez egotea. Ideia berri eta aldaketari, baina ez zabalegi otoi. Puta dirudizu. Ateak ixteko arrazoiak? Orain Lucia Berlini lapurreta. Atea ixten diot atsekabeari, nahigabeari, aladurari. Sartzen uzten badiet. Errukizko zirrikitu batetik bada ere, zas. Atea kolpetik zabalduko da, eta min erauntsi batek bihotza urratuko dit, eta begiak lotsaz itsutuko. Katiluak eta botilak apurtzen. Flaskoak lurrera botatzen. Leihoak hausten. Odoleztaturik tupust egiten, botatako azukrearen eta kristal pusken gainean. Beldurturik, goragalea eztarrian. Harik eta azken dardara eta zotin batez, ate astuna berriz ixtea lortzen dudan arte. Eta beste behin, puskak bildu behar. Zer uzten dugu kanpoan, felpudo gaineko zakarrarekin batera? Zer sartzen dugun, etxera, gurera. Gurea den hori nor zer den gure, beste baterako utziko dugu. Zure mundu hori, esaten diote kulturgileari. Eta sekula ez du jakinen mirespenez edo gutxiespenez esaten dioten. Zure mundua dago, simbolikoa, irudikatua, marrazkitsuena edo kantuarena. Ametsezkoa beraz, gezurrezkoa. Eta gero dago egiazko mundua. Ba ote sorkuntza mundu materialaz aparte? Ez al dira atearen alde berean geratzen biak, teilatupe berean, nahi bada izan adreiluzkoa, izan piruletazkoa. Motibazioa eta borondate lana, ekintzailetza eta esker on immateriala. Metaforak horiek ere. Laikak eta emojiak. Sorkuntza bestela ordaintzen baita. Bai zorionekoa ni, gustuko dudana egiten baitut. Lehen libre izan nahi genuen. Orain denek nahi dute zoriontsu izan, zioen Mariasun Landak. Bestela esanda, modernoak ziren lehen, eta orain dira postmodernoak. Azken batean eztabaida beti dilema berera mugatzen ahal da. M versus PM. Egiptiar hilobi barruko margolanetan ageri dira lehen ateak. Antzinako Erroman, nola ez, bazituzten ustez hain moderno diren ate mota guztiak. Eguneroko aldaketei zentzu eman nahian, jainko bat ere bazuten ateen, arkuen eta hasiera guztiena. Jano. Jainko honi eskaintzen zizkioten Erroman urteko lehen hilabeteko lehen eguna, eguneko lehen ordua eta hasiera guztiak. Urtarrileko ila eskaini zioten. Honenbestez, horti ia noa rius. Sartu irtenetan gurtzen zuten, eta tenplu bat ere eraiki zioten, Palatinoko erromatarrek eta Quirinalko sabinarrek. Bi herrien arteko bidean eraiki zuten, eta irekita uzten gerra garaietan sabinarrak eta erromatarrak lasai pasa zitezen, alde batetik bestera. Aldiz, itxi egiten zuten bake garaietan, herri bakoitzaren bakartasuna ongi gordetzeko. Bakartasuna ongi gordetzeko, tenpluko ateak itxi. Marta Sanz ez dator bat erromatarrekin. Honela dio bere nobela beltz, beltz, beltzean. Leo, atarira jaisten da gauero, atea ongi itxita dagoela ziurtatzeko. Atea apurtuta dago ordea, eta Leok moduak asmatzen ditu atea trangatuta uzteko. Gezurra badirudi ere, Leo ez da ohartzen suge denak terrarium honen barnean daudela. Askoz hobe dela zirrikituak uztea, nondik ihes egin izateko. Ateak ixteko arrazoiak. Gauez ate joka datozenean, Xabier P. Dokanpok eta guri ekarri Koldo Izagirrek. Elkar, 1996. Irakurri ez duenak ere badaki, deus onaren seinale ezin dela izan, gauez ate joka norberaren etxera etortzea. Orduan, leihoak zabaltzen direla, atzeko ateak, ate ezkutuak, trampolak. Idatzi zuen, badaki deus onaren seinale ezin dela izan, gauez ate joka norberaren etxera, atea irekitzearekin, albiste txarrei, arriskuari, ongi etorria ez denari, zabaltzen diezula bidea. Zabaldu ezean, behera botako dute. Eta gero agian, prezintatu. Zenbat ate itxi ezagutu ditugun, zenbatetan itxi dizkigute. Zurezko ateentzako zura egokia aukeratzeko aholkuak. Euskaldun petoa bazara, edo izan nahi baduzu, erabili haritza. Iraunkortasun handia baitu eta ura agitz ongi jasaten duenez, ezusteko desatseginik ez duzu izanen. Ez bada noski, ibaiak gainezka egiten duela. Pinua berriz jartzen ari da boladan, tratatu gabea beti ere. Soiltasuna bultzatzen baita geroz eta gehiago, edo bestela esanda, alperkeria. Zedroa oso ona da onddoen eta intsektuen aurka, baina delikatua da, ez baitu danbatekorik ametitzen, eta beraz, ez dugu gomendatzen odol berokoon etxeentzat, ez ziertzoa gogor jotzen duen karriketako atarientzat. Ez dramatizaziorako joera duten nerabedun etxeentzat. Elastizitatea eta estetika bilatuz gero, dudarik ez. Erabili gereziondoa, baina ez egin koloreagatik, marroitik gorrixkara aldatzeko ohitura apetatsua baitu. Batek ere kontentatzen ez bazaitu, lasai. Euskal Herrian beti geratuko zaigu eukaliptoa. Ixten ahal dituzu ateak, blindatu, korazatu, 11 sarraila jarri, eta hala ere, sartu nahi duenak bilatuko du modua. Sartu eginen da, bestela ez bailegoke alarmarik. Alarmak ate zabalgarria behar du, ate zabalgarriak alarma baino gehiago. Ez dugu atea ixten babes sentipena izateko besterik. Eta babesturik sentitzen garelako zabaltzen dugu atea. Nehork ez du arrotzaren aitzinean etxea zabal-zabala uzten, dio Antton Lukuk. Pamiela 2009. Gure etxeetan ez zen jo egiten ezkaratzean sartzeko, baina ausarkeria handia izanen zen ganbaran zer zen ikustera joatea, hala zioen Lukuk. Azken aldian ez du inork sartu behar Antton. Ganbara guztien erakusgarri jarri dugu ta. Hala dago bera deseroso, norbaitek bere barruraino sartzea lortzen duenean, ez fisikoki noski. Hori ez baita deserosoa, ez bada mingarria, ordigarria, lotsagarria, ez fisikoki, baizik eta ikusten duenean sartuak direla bere barruko gordeena agerian dela izan beldurrak, ardurak, izan lotsak, berak hain erraz erakutsi nahi ez duen hori, iruditzen baitzaio, ipurdi bistan geratuko dela bestearen aurrean. Biluzik, jai baten erdian, atea zabalik kaka egiten balego bezala, etxe arrotzean, armagabe, babesgabe. Non da sekretuak izateko eskubidea? <laughs> Ez da halakorik inozoa. Guk guztia kontatzen diogu elkarri. Ja. Eta era berean, ate barrura gertatzen direnak zer zaila den batzuetan kanporatzen. Ganbara zabal-zabalik egonda ere, guztia begira badituzu ere. Ateak ixteko arrazoiak ez daude modan. Atetik irten eta leihotik sartu, diogu zoritxar batetik bestera aldatzean. Zorionekin esaten ote den ez dakit. Edo atsotitzek ez duten zorionean lekurik. Neologismoen behatoki katalanak dio, bai, hori ere badute. Leihoa tokia kentzen ari zaiola ateari. Sarbidearen zentzuan, hizkuntza irudikatuan, zabaltzen ari baita. Behar bada, Bill Gatesi zor diogu errua, halakorik posible bada. Ordenagailuko leihoak zabaltzen ditugu orain. Horiek dakartzaten jakintza guztira. Twitter, Amazon, Obabakoak resumen. Seguraski, COVIDari esker, leihoaren semiologia zabaldu egin da. Aztertu beharko luke norbaitek. Eta ahal dela, katalanen aurretik. Ateek badute abantaila bat leihoek ez dutena ordea. Ez, hobeki esanda, leihoek badute muga bat ateek ez dutena. Ateak pasabide dira, igarobidea eta leihoak voyeurismo hutsa. Mugimendua falta dute. Norberaren gorputza desagertua da, asko jota estatiko bihurtu. Ateratzea ere barrutik kanpora eramatea da. Aditzak barruan darama atea. Norabidea adierazten du eta leihora ere atera daiteke bat. Leihoa kontsolamendu eskasa da. Amelie Nothomb bazioen ere, leihoak dauden bitartean, lurtarrok askatasun poxi bat izanen dugula. Zerbaiten preso daudenentzat izan daitekeenaren ilusioa besterik ez dira leihoak.